Zortzi bertsolari Bilbao Arenan Bizkaiko txapela nork jantziko. Gaur baloia ibili dute eskuartean. Etxaun lekuek haiendu da. Zapatuan ostera, bertsoa ibili beharko dute ahoan. Orduan ikusi behar. Aurten baina, txapelketaren historian lehen aldiz, emakume eta gizonezkoak erdiz eta erdiz, lau eta lau izango dira. Finala bera ez dakit, baina finaleko argazkize historikoa izango da. Uste dut hori igarriko dela eta, igarri daitela, hori igarri daitela. Irabazleari Jon Lopategik jarriko dio txapela, Bizkaiko finalista guztien maisua izan denak. Poza hundia emoten duz, neuke aspalditik ezagutzen dodazan finalistak izango diran ez, euren artean eta eureri txapel bat emoteko aukera hori izatearen. Honekin Bizkaiko bertsozale elkarteak Lopategik bertsolaritza zabaltzeko eskoletan eginiko beharra goraipatu gura du. Finalistek eurek ere eskertu diote lan hori. Gero emoskundan hori aukera bera agertokide atara gaitun eta bertzotan lagundu izkun eta ustot berak badekola kulpie gaur hemen launeska egotin. 4.000 lagun inguru batuko da Miribilan zapatu arratsaldean. Estibaiez, Lekue, Elorza eta Enbeita favorito dira. Baloia nork saskiratuko, orduan ikusiko da.